Josebak esan bezala, hiru hamarkada baino gehiago pasatu behar izan dira, gaur beste egoera batez hitz egin ahal izateko. Penintzularen hegoaldean dauden espetxetan, Levante eta Andaluzian alegia, euskal presoen ustuketarekin amaitzea falta da. Datozen asteetan amaituko den prozesua izango denaren esperoan gaude. Baina goera orokorrari ere mentzio egin nahi diogu. Gaur, oraindik ere, euskal preso ugari jarraitzen dute penintzularen iparraldean zehar sakabanatuak. Euskal Herriko espetxetara lekualdatzeko esperoan. Aipatutako espetxetatik azken presoak mugitu eta guztiak Euskal Herriko espetxeetan izateaz hitz egin ahal izango baitugu urruntze politikaren amaieraz eta bizikidetza oinarri duen normalizazio prozesu batez. Bide honetan, Euskal Administrazioak espetxen transferentziak eskuratzearen urratsak emateko prestutasuna duela espero dugu. Hal adierazi izan baitute. Egoera berri honek are garrantzitsuagoa egiten du aldik eta azkarren presoak Euskal Herriratzea, garai berrira egokitutako espetxe politika berri bat ezarri ahal izateko. Egoera berri hau pertsona askoren esfortzuari esker lortu da. Euskal gizartean zati handi batek euskal presoen giza eskubideen urraketa bertan behera ustearen alde egin du, bakoitzaren ideologia edo alderdia alde batera utzita. Besteak beste, horren alde egin dute sare herritarraren eta antzeko erakunden bitartez artikulatutako pertsonek eta alderdi politiko, sindikatuek eta erakundeek. Guztien artean adostasun garrantzitsuak eratzea ahalbideratu da. Ez ditugu ahaztu behar bere isiltasuna arma politiko gisa erabiltzea eragotzi nahi izan duten indarkeriaren biktimak. Guztien ekarpenarekin lortu da Espainiako gobernuak jarrera saldatzea. Gizartearen mobilizazio horrek etak emandako urratsarekin eta euskal preso politikoen kolektiboak hartutako konpromisoarekin batera, oraindik helmugar arte guztiz egin ez den bidea lortu dute. Gaur lehenik eta behin irribarre egin behar dugu. Guztion artean, eskubideen urrak eta ugari horiek geraraztea lortzen ari baikara. Eta irribarre egiten dugu, argi izan da, oraindik bide luzea dugula egiteko. Jakin badakigu, egin ala saia dena, baina beste urrats bat egiteko asmo irmoa dugu. Behin betiko urratsa. Etxera, ekartzeko urratsa. Orain, etxerako bidean jartzeko unea baita. Hau esan da, jakin, sare herritarrak aurrera egiteko, elkarrizketa etengabea beharrezkoa dela jakinik, bera garatzen jarraituko duela. Funtzean, alderdi politikoekin, sindikatuekin, administrazio zentrala eta euskal administrazioarekin eta jakina indarkeria guztien biktima eta presoekin. Aurrera egin behar dugu, ahaztu gabe eta kolektiboki egiteko aukeraz baliatuta. Horregatik, orain daunea. Orain egin behar dugu etxerako bidea. Jar gaitezen beraz eta jar ditzagun beraz etxerako bidea.